Publizitatean agian beste inon baino argiagoa eta gordinagoa da sexismoa. Eta horrek badu arrazoi bat, eta arrazoi hori da oso denbora gutxian gauza asko kontatu behar dituztela. Orduan beste edozein medio edo beste edozein bitarteko baino estereotipo gehiago erabiltzen ditu publizitateak. Bai? Pentsatu behar duzu, 30 segundotan, iragarki batek irauten dituen 30 segundo horietan historia oso bat kontatzen dela. Bai? Eta denok ulertzeko moduko historia bat izaten dela. Orduan ezinbestekoa da, estereotipoet, bueno, ezinbestekoa ez dakit, baina normala da, ekonomia arrazoi batengatik hasteko, estereotipoetatik tira egitea. Bai? Aldiz, pelikuletan, bueno, izan ditzakegu estereotipoa, baina buelta eman altzaio, grisak sartu daitezke, bai? Nabardurak, publizitatean ez dago nabarduretarako tarterik, eta orduan oso ohikoa da, estereotipoak erabiltzea. Estereotipoek badute gauza on bat eta da begi kolpe batez denok ulertzen dugula.